saioarekin. Bai, Euskal Herrikoa eta bai, bueno, Bizkaiko Kontseiluaren saioarekin eta Katalan talde honek eskaini berdigunarekin, gu probak eta ensaiok eta entzun ditugu eta bueno, Bizkaitarrek ezagutzen genituen aurretik ere. Badakizute, gutxi gora bera, ba, 50 minutuko bi zati izango direla, eta ondo pasa, besterik ez, eta hemendik ja, ba, esan dezakegu urrengoa, udazkeneko emanaldia, udazkeneko kontzertua, ba, bertan izango dela, urriak 4an, eta izango dugula alde batetik Amasako Roberto Garate txistulari veteranoa, eta bestetik Aragoiko ba, bai joteroak eta dulzina eta gitarrak eta bueno, hango doinuak. Osea, egoain, azteko, ba, Agustin eta Javi aurrea eta aber, gozatzen dugun zuen musikarekin. Hasi aurretik itzarditxo bat esatea, komentatzea, ba, dulziniari buruz, hau Bizkaiko dulzina dela esatea, ikusten duzuenez, burdinez eginda dago, eta, bueno, mendearen hasieran, hau zen, Bizkaiko inguruko Bizkaiko erromerietan gehien erabiltzen zen instrumentua, gero, trikitrisa, akordioiak eta bar, ordezkatu bitartean. Hau, eta, bueno, alboka, txistua ere erabiliko zen erromerietan. Beraz, honekin jotzen ditugun doinuak dira geroztik trikitizaren bitartez ere entzun eta ezagutu ditugunak. Eta, bueno, besterik ez dizuet, esaten gero agian pieza bitartetan ba, beste zertxo baitere kontaktuko dizuagu. Bueno, azteko, bai, entzuten da, azteko, aukeratu dugu ba, Francisco Monasterio Drogasen doinu batzuk. Dultzainer hori ez genuen ezagutu, baina Bilboko txistulari batek, Manolo Landaluzek, idatzi zizkion hori partitura batzuk, ba, Drogasel de la Peña, Peñako auzoan bizi zalako, eta hortik atera dugu ba, doinu horiek, ba, eta uste dut interesgarria dela ze diren ba, antzinen doinuak, naiz eta besten parekoak izanik. Orduan joko dugu ba, Jota, Porrusalda eta gero martzea izan da ba, beste hori Manolo Ladaruzen paperetan ba, agertutako erramilote, ja, oso ezaguna dan. Thank you.
Bueno, aklarazio bat, eh? Esan dut sol maiorrean joko nuten nuela eta azkenean do maiorrean amaitu dut. Baina horrelako tonalitate aldatketak behintzat bizkaiko dultzainero batzuetan normalak izan dira. Eh? Eta gainera uste dut hortan ematen dio ba, grazia bat aldaketak eta... Bueno, eta saioa amaitzeko, ba, saioa, dinot saioa, deitzen dana, eh? Jota Porrusaldea eta martza jo behar dugu. Eta martza hori be bai, ba, aiestari hartuta dago, eta da oso martza ba, normala erromeritakoak. No? Hartuko dugu partiturak, eh? Edo, dantzatu nahi badu, ba, bebinga, animatu zaitezte. Thank you.
Eta, bueno, baltza asko ez dute, dultzainoak ez dute baltza asko jo, baina jaso dugu baten bat eta uste dute merezi duela ba, hemen agertzeko zuen aurrean. Eta bardin, ia animatzen zaitezten hori dantzatzen, eh? Hortan ere, ba, bi baltz nahastu dugu, bata Juan Ayesta Bediako dultzainerari hartuta, eta bestea El Regatoko Isidro Montalbani. Ba, bueno, bata bigarrena oso, oso ezaguna da, ba, jo, te dare, tarara, hori, ba, hori ere, ba, dultzainera jotzen zuten, eh? Egia esan, behintzat, Bizkai aldean ba, ikusi ez, kontatu didatenak, digutenak, ba, azken batean, ba, erromeri leku batetara hurbiltzen ziren ba, jende guztia. La farandula edo horrelakoak jende guztia, ba, bardin dultzaineroak edo trikitilarik, zera denbora horretan, filarmonikeroak edo deitzen zitzaionak, batzui bantzut. Edo ba bibolinteroak edo ba bai izango ditzateke ere bai txistulariak edo hori eta bueno hurbiltzen ziren ara ba leku ba ea, leku ba, ba landara edo erromeri lekura eta normalean eskatzen zuen baimena ba hor jotzeko ba alguazilari da hori alguazilan gara joaten ziren eta ba, bakoitzari ba leku bat tokatzen zitzaion eta ban jartzen san jotzen. Batzuk ba altutxo batetan jartzen ziren, ba jendean gainar ikuste oteko eta jende ikusteko eta jendea beraiek ikusteko eta bueno, hasi ziren jotzen. Gero ba kobradoriak ere eramaten zituzten. Normalean ba gu hemen egoten bagara eta zue dantzatzen, ba dantzaldi bakoitzetik ba zerbait ordaindu behar zenuten, perro txiko bat, 5 zentimo hasiera batetan,
gero txakur txiki edo txakur handi. Azkenean uste dute gerra denboran edo hori izan zen peseta bat, eta gero ja galdu zen. Eta orduan ba, gero eta jende gehiago hurbiltzen zitzaizun zure korrora eta dantzatzen zuen zurekin, ba, gero eta diru gehiago ere bazten zenun. Eta gero biltzen ziren musikoak duradorekin tabernan, ba, dirua banatzeko. Eta buelta etxera eta hurrengo egunean bardin. Egia esan, ba, Bizkaia aldean profesionalarik ez da egon dultzainero asko. Ba, esaten zuten hor Abadiñoko katxarrero, zelan zan, Azurmendi, Julian Azurmendi katxarrero, ba, horre bai, ba, lan ez egitea batik ibiltzen zan, erromeri, zerromeri, eta bueno, familia oso eramaten zuen, Andreas, semea, labea, danok egiten zuen zertxo bait. Ez ba zuen dultzaina dudan borra jotzen, ba, kobratzaile moduan ibiltzen ziren. Eta horrela zen haien bizi modua. Beste batzu, bueno, ba pastore izan dira, eta ba, denbora libretan ibili dira ba, erromerietan. Eta beste batzu be, ba, bueno, lan egin dute eta hau, ba, kuadrillakin jotzeko ere erabili dute. Ba, así que ba, hori izan ez, izan arte izan aparte ba ez dut uste ba gehiago egon diren osea profesional moduan Bizkaian. Ez dakik Gipuzkoan baten bat egondan ala antzeko. Bueno, eta orain joko dugu Patxi Bilbao ba Dimaldeko Bargondialdeko dultzaineron jota bat eta Porrosalda bat. Jota hori ba berak esan zunez antzinekoa da. Dauka zera kopla satia ba hori agarrau edo kopla ditzen dan satia dauka tono menorrean eta bueno berezi xamar da berak esan zuenez ba nahiko antzinekoa da eta egia esan ba doinu hori ere ba beste herrialde batzutan entzun dugu oso antzekoa. Nikun un baten egon nintzen telebista ikusten eta uste dut Extremadurako talde folkloriko batetan ba berdin antzeko bat jo zuen. Así que bueno, ba ikusi aldugu ba doinu hoiek ez dira izan hori hemen sartuta edo sortuta eta hemen geratu, baina ba leku guztietan ibili dira eta bueno, leku batzuetan geratu dira eta beste batzuetan ez, Eta gehiegen rodetzen badia moztu,
zelan. Eta jo dugu jotak, eta jo dugu porrusaldak, bueno, porrusaldak edo trikitixa guztu dut ditzen duzu hemen nik, ezta? Trikitixa, eta ez, trikitixa jotari ditzen duzu. Ba, porrusaldak, baina ez dugu fandangori jo. Ba, egia esan, bakarri fandango bat jaso dugu ba, dut, Bizkaiko dultzaineron artean. Eta fandangori da, ba, nahiko ezaguna izan dana, edo fanfarria jotzen dutena, eta orain erain joko gu. Gauza ba, berezitasun bat dauka. Jaso dugu bi era batetan, lehenengo doinu normalean eta gero
bi nota altutik, dua emoten bezala. Eta bueno, alde bitara joko dugu oraintxe, ba. Gauza berezia, ba, batzutan jo izan da ba, betik eta beste batzutan goitik. Bat, baina ez da baltz benetan, eh? Thank you.
geratzen dira orduña geratzen dira bi, baina esken batean haiek ez dira ez dute jo, ba bere aitarengandik ikasi dute, baina haiek ez dute egiazko erromerietan jo. Eta bueno, zoritzarrez gehienak hil egin dira. Eta bueno, ba hori bere estilo berezia jaso dugu eta bueno, uste dut ba honi kontzertu honetan ba posible izan da ba zuei ba erakusteko zelan egiten zuten bueno, guk hartu dugun moduan, ez da berdina guk hartu duguna edo beraie jotzen zutena, Ze horiek egia esan erromeriak ez ditugu zuzenean ezagutu, Baina bueno, saiatu dugu ba beraien doinua jasotzen alik eta hoberen bere estiloarekin eta hortan gabiz. Besterik gabe joko dugu.
Eskerrik asko.